Bai, Kataluniako prozesuak Espainiar estatuan sortzen duen egoeraren aurrean, guk ikusten duguna da estrategia independentista bera ere azkartu behar dela. Azkartu behar dela eta hortarako Euskal Herrian prozesu eratzaileak martxan jarri behar direla. Nafarroan badoaz aurrera bertan egindako aldaketa politikoarekin, orain aldaketa politiko hori edukiez hornitu behar da, hori garrantzitsua da, eta horrela aldaketa politikoa sendotu. Eta gero, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan, nire ustez, bada garaia jendeari galdetzeko, herritarrei galdetzeko, gure etorkizun politikoaz. Ea, nola bizi nahi dugun hemendik aurrera. Eta prozesu hori ezin da egin eztabaida itxi baten bitartez parlamentuan. Zabaldu behar da. Eta guk tresna bat eman nahi diegu Euskal Herritarrei, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrei, eman nahi diegu tresna bat hortarako. Kontsulta legea. Hori legebiltzarrera eramango dugu eta gure helburua da legealdia amaitu aurretik jende guztiari Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan galdetu ahal izatea nola bizi nahi dugun hurrengo denboretan.